Ireun kontatzen zira berrogeita mabost urte. Bigarren egun zementikua akordatuko zerate. Aiura goiza hain terriblia, zazpitar dixen aldian. Mendixak eta etxe guztixak mobitzen hasi zirian. Sentiturika firmamentua zala guztie karaturik. Bertan uste genduan ordua gelditu sepultaturik. Juntaturikan kabildu biak oinatin prozesinuan. Ezkerre maiten jente guztiaz, arantza zura dijuaz. Ama Virginia arantzazukoa, gere defensar irteni. Pasatu isakun terremotua, bat ere daño bageri. Graziak zeru altutik logratu. Hogeta mazei mila persona Lisboan dira ondatu. Haien artean Espainiako embajadore handisa. Bere etxeko fatxanda erra kendu edio bizisa. Lurra bai eta zuba orduan azerraturik. Portugaleko herririk asko dituzte desolaturik. Urak ondatu lurrak tragatu zuborrek errepartia. Konsumiturik gelditu eida Portugaleko kortia. Eta torre altuak, palazixuak, nulzera. Zer egin zazu etxe ederrak, jauzi zerate lurrera. Kastigaturik geldi ez tibir, hango ikuaren eskutik. Damu degula eskade jogun, parkazinua ber.